Hurrengo bideoan ikusiko dugu nola partekatu dokumentu bat, Google bidez. Orduan, hau izango da gure Googleko ataria. Hemen daukagu gure korreoa, eta hemen goiko aldean lauki hauetan sakatzen badugu, daukagu gauza bat deitzen dena Drive. Drive izango litzateke gure ordenagailuko mi PC bezala. Hemen alditugu sortu dokumentuak, denetik Word modukoak, Excel modukoak, dokumentu berria sortzeko sakatuko dugu hemen, eta hemen dokumentos de Google. Hemen ikusten duzue, hau da Word modukoa, hemen alduzu idatzi, nahi duzuna, eta artxibo, nahi badugu konpartitu, nahi badugu berri bat ireki, izen aldatu, hemen titula daukan tokian jarriko dugu froga, adibidez. Eta nik nahi badet gero hau partekatu, taldekidekin edo nahi duenarekin, hemen ipiniko dut. Hemen jarriko dut norekin partekatu nahi deten, orduan pertsona horren korreoa idatzi behar dut, eta hemen ditugu 3 aukera. Lehenengoa da puede editar, orduan pertsona horrek aldu idatzi zure dokumentuan. Beste aukera da puede comentar, pertsona horrek aldu komentatu edo zerbait idatzi zure dokumentuaren inguruan. Eta 3. aukera da puede ver, bakarrik nahi baduzu, norbaitek ikustea. Gure kasuan, nahi badugu elkarren artean lan egin, puede editar, sakatuko dugu. Hemen korreo bat, adibidez nirea, sakatuko dugu enviar, eta listo. Orduan, pertsona horrek jasoko du abisu bat esanez, dokumentu bat dagoela, eta sartuko da hemen, eta berak ere aldu idatzi, borratu, eta dena delakoa. Dokumentu hau, gure ordenagailuan bezala, aldugu karpeta batera mugitu, baina hori hurrengo bideoan azalduko dizuet.